Kaixo, kaixo. Ba, kaixo ito, somos. Ondo, zu prest? Bai, ederto. Vale, ba, horrela orduan. Bueno, hasteko, nor da Josu Askoetxea? Bueno, ba, Josu Askoetxea da Arrankudiagako 24 urteko, bueno, Arrankudiagartarra. Hain zuzen be auzo honetakoa, Uribarrikoa. Ikasketei dagokionez, ba, bueno, EHU Euskal Herriko Unibertsitatean politika zientziak ikasi nituen, ondala 2 urte bukatuta. Eta hori, eta momentu honetan, ba, EAJ-PNV-ren hautagai udal hauteskundeetarako. Zeintzuk dira EAJ-ren ideia eta proiektu nagusiak bere udal programan? Bueno, ba, egia da, ontxe programa lantzen ari garela, hainbat puntu, baina, bueno, kontatuko izkizut, igual, hiru bat edo. Lehenengoa da, eta nik uste dut nagusiena eta urgentena momentu honetan dala etxebizitza publikoaren beharra. Eskaria dago eta aspalditik jadanik. 8 urte hauetan EH Bilduren gobernuarekin ez zaio gure ustez erantzunik eman. Ez da etxebizitza publiko bakar bat ere eraiki, eta ez diran ez etxebizitza publikorik egin herrian, ba, bueno, horrek sortu duena da, ba, herritar askok behartuak ikusi dela herritik alde egitera. Eta horrek egin diona da, zalantzarik gabe herriari bizitza kendu. Orduan guk proposatzen duguna eta egingo duguna da, udaletxera heltzen bagara, lehenik eta behin buru belarri hasi etxebizitza publikoaren gaiarekin. Badakigu zelan egin, azterketa eta ikerketa jadanik eginda daude, ze lekutan egin daitezkeen, zenbat eta ze motakoak izan daitezkeen etxebizitza publiko horiek, eta bigarrena badakigula zelan gauzatu. Hauteskundeak irabazten baldin baditugu, udaletxera sartu bezain pronto, ba hori, hasiko garela etxebizitza publikoak sortzen, beti ere eskariaren arabera. Gero bigarren puntua izango litzateke mantentze lanak martxan jartzea. Adibide garbiena da, Iberlanda osoan dagoen erabilera anitzeko kantxa, eta aspaldi ez dela erreparatu, porteriak apurtuta daude, atea zabal-zabalik, gradak baita, eta bueno, horrek mantentze lan potente bat behar du, eta hori bezala beste hainbat gauza, eta horrekin dugu baita ere. Eta hirugarrena, aipatu nahiko nuke, dala frontoian sartzeko modua. Oin dala 2 urte, uste dut 2017 urtean izan zala bai, jarri zala frontoia sartzeko beharrezkoa zala udaletxeko orrialdean erregistratzea. Eta bueno, hori da tramite gatza ez dut esango, baina bai deserosoa eta askotan funtzionatzen ez duena. Hori tramite hori kenduko genuke, udaletxeko orrialdean erregistratu beharrarena, eta plantatzen duguna da, barik moduko txartel batekin, ja zuzenean irakurgailutik pasatu, eta hor erregistratzea eta atea zabaltzea. Gero, frontoiari dagokionez baita ere, momentu honetan, kantxa erabiltzeagatik soilik ordaindu egin behar da. Gu proposatzen duguna da kantitate hori kentzea, eta gero ordaindu behar dira 2 euro uste dut argiagatik. Guk proposatzen duguna da prezio hori aztertzea, beti ere dagoenaren azpitik. Euskararen aldetik ze proposatzen du EAJ? Ni beti esan dut, Arrankudiaga herri euskalduna dela, baina oraindik ere euskaldunagoa nahi dugu. Eta baita ere euskaraz bizi nahi dugula gure herrian. Eta horretarako egin beharko duguna da, egin behar duguna da, gure udalaren eskuan dagoen heinean, euskararen aldeko politika guztiak sustatu. Zergatik bozkatu behar dute Arrankudiaga Zoioko herritarrek EAJ-ko zer? Kristo nik uste talde oso egin dugula, talde potentea eta lan egiteko prest dagoena, lan asko udaletxeak nahiz eta herri txikia izan lan asko exigitzen duelako. Eta jendeak igual pentsa dezake, 24 urtekin, Josu nora doa, ez dakit non sartzen den, baina nik esango nieke pertsona horiei azkenean nik uste dut gaztetasun hori dala benetan indarra ematen didala hori nahi izateko lan egin herrian eta herritarren alde. Eta herri honek merezi duela, asko merezi duela, eta nik uste EH Bilduk 8 urte hauetan eman diena, baina askoz ere merezi duela, eta horretarako alternatiba onena eta bakarra nik uste dut
maiatzaren 26an EAJ PNV-ri botoa ematea dela alternatibarik onena.